Idatzita gotiko, bestela izeleike markorik gabeko zerbait, eta bertan erabakitzen dana idatzita badago eta nolabait zinkatuta, arrazoitua eta bide horri bat da azkenean, ez? Ezinbesteko dela uste dugu. Bestela ez dalako erreala izango eta hau ez desberdinak bertan egotea oso importantea da eta inoz ez da nahikoa, ez? Parte hartze hori. Guretzako oso garrantzitsua da denokin kontaktuak edukitzea eta eurek parte hartzea plan honetan. Ze horrela herriko argazkia, herriko diagnostikoa egiteko baliabide bat da, ezta? Eta prozesu horretan parte hartzea uste dugu bai dela kontzientzia bat hartzeko erabat. Egiten zaitzaidan alde batetik guretzat aberasgarria izango zela, elkarte bezala, eta gero baita ere gure aportazioa edo guk eman dezakeguna, gure ikuspuntua guk kirolaren alderditik ezagutzen dugun berdintasuna edo berdintasuna egoera garrantzitsua izan zela, interesgarria izan zela, eta horregatik animatu nintzen parte hartzea. Betidanik parte hartu dugu berdintasun kontseiluan, eta hau da dokumentu bat hor landu egin dana bai, ez? Orduan izan genuen aukera hori bertan ere parte hartzeko eta gero pentsatzen dugu daukagula guk lan egiten dugun bezala erantzukizun bat eta hor oso garrantzizkoa dela hori ondo lantzea, ondo ezagutzea. Konpromesu politikoagaitik hartu genuen parte planaren elaborazioan. Parte hartu dugu gainontzeko eragileekin batera eta uste dugu garrantzitsua dela parte hartzea eragile bezala herri mugimendutik. Alegina bai eta esaten duguna, baina ez, inoz ez dela nahikue. Eta agian hobetu leiken gauza bat izeleike. Creo que sí se ha hecho un gran esfuerzo para recoger las vivencias de las personas con diferentes perfiles. Un ejemplo de ello soy yo misma, por ser mujer y migrante. Nosotras, las mujeres migrantes, podemos aportar una visión mucho más global para tomar conciencia de la complejidad y de las diferentes dificultades que pueden surgir. Nire balorazioa orokorrean oso positiboa da. Uste dut asko ikasi dugula, bai guk eta bai beste elkartetik eta etorri diren ordezkariak. Parte hartze zabala izan da, sentitzen naiz entzun dugula elkar eta konpartitu ditugula esperientzia desberdinak, ikuspuntu desberdinak eta denak onartuak eta entzunda eta onartuak izan direla plana egiteko. Orduan, orokorrean oso esperientzia positiboa dela uste dut.